Fundazioa hiru erakundez osatuta dago. Bat, Sustraia Kultur taldea, beste bat Sibiria Aisialdi taldea, eta hirugarrena Basauriko udaletxea. Sustraiak fundazioaren jatorria Sustraia Kultur taldea da. 39 urte pasata, gizarteak eta herriak dinamikoak dira, ez? Moldaketak badagoz, aldaketak badagoz gizartean, eta Sustraia Kultur taldeak ere iragan aberatza eukan, eta iragan horrek aberastasun bat sortu dau. Gaurko egunetara egokitzeko, beharrezkoa da egokitzapen lan batzuk. Orain aldian, Sustraia Kultur taldeko partaideek gero eta gitxiago dira adinez gorantza doaz, eta ondare hori, sortutako ondare hori ezin da galdu. Orduan, etorkizunari begira jartzen baldin bagara, orain dela 3 urte egin genduan moduan ikusten dugu ondare hori babestu beharrean gagozala. Fundazioa, zergaitik? Balenik eta behin, fundazio batek bermatzen dau jatorrizko jaiotzasko helburuak alda ezinak direla. Eta hori guretzako funtsezko gauza bat zen. Bardin da fundazioa norko sotu, jatorrizko eta jaiotzesko helburuak alda ezinak dira eta sustraiak orain dela 39 urte adostutako helburuak etorkizunean helburu bezala izaten jarraitzea nahi dugulako, aldatu barik. Badakigulako pertsonak aldatuko dirala. Sustraiak bere etorkizuna bilatzen hasi zanean, hainbat elkarteri egin jakien gonbidapena kolaborazio bat egiteko. Fundazioaren susmorik ez egoanean. Bide horri eutzi eta jarraitu eutzan talde bat Sibiria Aisialdi taldea izan zen. Eta sustraiak beragaz egin dau 3 urtetako bide luze hau. Bide luze honetan, hainbat eztabaida, plan estrategiko eta negoziaketa egon direz udaletxeagaz. Sibirik egiten dauan gauza bakarra da lagundu sustraiaren ondarea bermatzen. Laguntza bat da, da apoio bat. Eurek laguntza eskatu eben orain dela 3 urte eta Sibirik laguntza hori eskaini dautza. Alan da be, guk ulertzen dugu hasiera honetan, Sibiri eta sustraiak hasi ziran, hausnarketetan, eta koinzidentzia maila bat aurkitzen eben plantamentuetan. Baina fundazioa elkartzeko eta indartzeko jaio da, ez inor kanpoan eta baztertuta izteko. Etorkizunean argi dago kolaborazioa eta laguntza asmoa hainbat elkarteri zabaltzea dela. Ulertzen dut galdera ea zergaitik jende gehiagoan ez dagoan, baina 3 urtetan zehar egia esan fundazioaren sortze bide horretan hainbat jentek aukideu barri. Eta egon gareanok. Eta nik usteot etorkizunean gure helburu bat izango dela jendea gero eta gehiago hurbiltzea eta Euskaldun bi 3 talde esaera hori apurtzea nolabait eta ildo nagusi batzuk adostuta bateratasun bat bilatzea, ez? Baina hori ja bakarrik ez dago fundazioaren esku. Besteen esku baita, ez? Fundazioan momentu honetan propio ez dauka langilerik. Badauka enpresa bat aholkularitza tekniko bat kontratatuta. Zergaitik, fundazioan legea oso korapilatzua dalako eta gauzak oso ondo egin behar direlako. Badagolako patronatuaren egin beharrak auditorien bitartez protektorado, Eusko Jaurlaritzako protektorado bati aurkeztu beharriakoz auditoriak eta danak. Horretarako aholkularitza tekniko bat kontratatu da. Baina beste guztia bolondrez jarraitzen da izaten. Sibiria Aisialdiko bolondrezak gehi Sustraia Kultur taldeko bolondrezak. Kontratatuta dagoena da aholkularitza tekniko bat. Gure helburu nagusia da Euskal Nortasunaren ikur nagusi diran usadio eta ekandu batzuk Basauriko gizartean zabaltzea. Horretarako eskola mailan transmisio ardatzaren bitartez lan egingo da urte 2 eta 17 urte bitarteko guztiekaz. Herri mailan ekintza bakoitzaren aurrean sentsibilizazio lan garrantzitsu bat egongo da. Hitzaldi, erakusketa, hainbat gauzen bitartez. Eta 3. Edozein ekintzarako parte hartzea bultzatuko dugu. Olentzeroan momentu honetan 200 bat pertsona parte hartzen badabe, ea 400 edo 500 heltzen garean etorkizunean. Baina 3 ardatz horrek lotuta joango dira hilabete bateko iraupen aukiko daben ekintzakaz, adibidez. Olentzeroa landu egingo da bendu osoan. Eta 3 ardatzetan, transmisioan, sensibilizazioan da parte hartzean. Bai? Orduan, ze ekintzak eltorkizunean 12 hilabetetan 12 ekintza egongo dira. Hilabetero bat
Horretara helduko gara emetik 4 urtetara, Joango gara urtero gehitzen ekintza bat 12 hilabetetan 12 ekintza egin arte. Baina horretaz gain, urrian, artisau eta nekazaritza azoka daukagu, kantaldia daukagu, azaro bukaeran abenduan euskararen eguna eta euskararen egunaren inguruko ekintzak, olentzeroren hilabete ospatuko da, agate deuna, aratusteak, euskal astea, eta etorkizunean hilean ekintza bat gehituko da. Euskal aratusteak gehituko denen moduan, euskal eskontza bat egongo da, gastronomiaren egun nagusi bat egongo da, musikaren egun nagusi bat egongo da. Hemen, bermatzen saiatu izan garena da, 39 urtetako lan hori, ondare hori, Basauri herriak ez da egiala galdu, pertsona honek nagusiak egiten ari direlako eta izten ari direlako. Ez gaitesan astu, pertsona honek izan zirela euren egunean arizko ikastola sortu ebenak, edo edurre dantza taldearen bultzatzaile nagusiak izan zirala, iparralden ikastola bat ereikita dabela, hainbat eta hainbat lan egin dabela herri honetan. Eta hainbat pertsona gu kalkulatzen duguz, 300 bat pertsona mugitzen dirala talde honen inguruan. Orain hasi beharko gara pentsatzen, behin fundazioa martxan jarri eta ekintzak, datorren urtean zer. Nola ospatuko dugun edo nola jakinaraziko dugun sustraiak 40 urtetan zehar zutik dirauela, ez? Hor zalantzak dagoz, data desberdinak dagoz. Segun eta ze partaidek esaten dauan, ez dago fundazio egun bat. Honek hasieran Arizeko ikastola sortu eben guraso talde batek. Gero udalekoak egiten hasi ziren guraso talde horretako batzuk. Eta gero guraso izateari itxi eutzenean kulturrekintzak hasi ziren. Orduan horrez dago argi. Arizeko ikastola hasi zirenean udalekutan nos oinarritzen den, non finkatzen den data hori, ez? Ez dago argi, ez daukagu. Ez dakit izango jai bakar bat, ez da joango lotuta fundazioaren lanetara, Sustraia kulturu taldea fundazioko zatia da, baina berak bererara ospatuko dago. Ez dakit Basauriko jaietako taloen txosnaren inguruan egingo dugun, edo ez dakit zelan egingo dugun, baina fundazioaren funtzionamentu ez dugu baldintzatuko. Eta ez dago nahastuko hilabete horretako ekandu eta usadioen ekintzakaz, ez dut uste.